naizen euskara oso garrantzitsua da. Eta duela bi hamarkadatik ona egindako kontratazio guztia pertsona elebidunenak dira. Praktiketan etortzen diren pertsonak ere euskaldunak izaten dira. Hori dela eta gure taldearen gehiengoa euskalduna da eta gure zerbitzu gehienak elebidunetan eskaintzen ditugu. Erderaz direnean beti ematen dugu aukera euskaraz hitz egin ahal izatea, jendea eroso sentitzeko eta euskararen presentzia bermatzeko. Komunikabideekin ere lan txukuna egiten saiatzen gara eta alean hilabetero idazten dugu, aztezturon baita ere, eta ETB batekin ere askotan kolaboratu egiten dugu, baita irrati batzuetan ere. Eta gure komunikazio sare guztiak ere elebidunak dira, bai, webgunea, eta baita Instagram, TikTok eta YouTube kanala. Beraz, hor daukagu gure apostua, gure erronka eta hortan jarraituko dugu.